Kaixo, ni hogeita lau naiz, eta gaur momoren liburua aurkeztuko dizuet. Liburua idazlea, Mitxaelende da. de Alemanian jaio zen, mila beratzion eta hogeita azaroak amabi. Eta mila beratzion eta lauro agustuak hogeita bost idzen. Aur eta fantazia literaturako Alemania idazlea izan zen. Berela ezagunenak. Historia maigabea, Momo eta Lukas Makinista dira. Momo liburua mila eratzen eta iuro eta argitaratu zen. Bere editoriala alfaguara da. Liburuen gaia gizakiok nola erabiltzen dugun denbora da. Liburuanetan beste hientzuteko kualitate zoragarria duen neskaz hitz egiten da. Momo izenekoa. Neska honek jendearen bizitza hobetzen saiatuko da. Segurazki galdetza izarete nola lortuko duen momo hori. Erakusten denbora izatea oso importantea dela. Baina denbora erapurtzen duen talde batek bere bidea oztopatuko du. Zeintzuk izango te dira lapur horiek? Bere proposaren lortuko dute? Zer gertatuko te da momorekin? Eta herritarren denborarekin liburu hau asko gustatu zait. Erakutsi dit denbora oso importantea dela eta ez dela berriro bueltatzen. Beraz, oso ondo aprobetsatu behar. Hau guztia esan eta gero, espero dut zure horrengo plana, gertuen duzun liburu den dara joatea izatea, erosteko, irakurtzeko eta nik bezain beste goza ezazun. Agur!